Jose Luis Orozko, txeliri gaitituen da uste, 1997 elkartu ginen, jaietan joteko, talan bekero gintzen federatua, eta zigentzen ja, txapelketak egiten, Bizkaikoa, gero Euskadiko txapelketak egiten duzen, Bizkaiko Euskadiko, gero hasi gintzen lurren kanpora egiteten, 1980. Basilean, Suizan, han izan gintzen. Lango aldiz, jo gintzena, itzako gauza handiena. Mundil bat, gana lurren, eta ikusten duzunan nazio pila bat, talde pila bat, 1988. Hau izan Suezian, Malmon. Zilarrezko domina lortu gonduna. Ni Aitor naz, neskan entrenatzaile naz. 88 hasi nintzen, beti naz tiralari, jaia urtetan, urte doz gorantza, oindeku talde gazte bat, leku itxi berdozu, ez? Ni bidan enaz, 21 urterekoaz, Goiarritarra naz. Sokatira ikusi dut txiki-txikitatik. Hasi nintzen sokatira egiten, gutxi gora bera 2018an. Sortu zala junior talde bat eta Eurekaz hasi nintzen eta oin arte. Ni Asier Couto naz, da 2019an hasi nintzen sokatiren, da ameko tiralarien naz. Naiara Mugartza Goiriena naiz eta Goiarriko sokatira taldean tiratzen dut. 2019 urtean, Bidanek deialdi bat egin zuen kuadriako danak apuntatzeko eta pila bat hasi ginen eta gehienak mantendu egin gare. Ni Une Gazko naz, ni hasi nintzen 2018, aita egon zen bebai tiretan eta osago bai, orduen azken familiatik dator bebai, orduen probateko. Ni Josu Landa naiz, zazuztien polita zala eta gustora zeudela, eta horren urten hasi nintzen eta oin arte. Ni Ander naz, eta hemen auzon bizinaz, eta horreitik hasi nintzen sokatira munduan, eta hainbat urte daro da hemen, eta hemen jarraitzen dugu. Emakumeen taldea sortu zen 1989 eta 1991an hartu ebien lehenengoz parte nazioarteko txapelketa batean. Eta holan izan zen, 2017 arte edo, 2017an barriro derrepente sortu zen emakume talde bat, baina ezauen asko iraun bez, 2018 joan ziren Sudafrikara, baina gero ja 2019an ez ziren joan, eta hori zen 2018 hortan junior honek hasi ginezela. Bainezka zein mutil, batzuk bai joan dira izten, beste batzuk mantendu ingare, eta hor ja 2023an sartzen da tanda barri bat nahiko handie, eta lortzen dugule bi talde izeten. Ni Alasne naiz, 28 urte dauzkat, eta hau nire 3. denboraldia da taldean, 2022ko azaroan hasi ginen, neska talde barri bat, eta hemen zeuden egitze horiek azalkartu ginen, eta lortu dugu pare bat talde ateratzea, eta posik gabiz hemen tiratzen eta ikasten. Ni Aitziber naz, Erandiokoa naz, hemen Erandion bizinaz, eta oindala 3 urte hasi nintzen sokatiran, eta hemen aurrutik saiatzen ikasten eta tiretan. Sokatire da herri kirol bat, ez? Eta, badirez 8 tiradari, beste 8 kontran, pisu beten barrun, ez? Eta pisuk badauz, 600 eta 40, 600 eta 80, 600 eta 500 eta 60. Horrek bitarten, horrek 8 sartu behar direz, pisu barru. Entrenamenduek izeten dire mota ezberdinetakoak. Fisikoa landu egin behar da, indarra eta kardioa eta hori landu egin behar da. Gogu bai hemen gimnasio bat, hemen ibilten garela pretemporadan eta gero bai dekogu beste habitazio bat bizikletan txako. Horri egiten dugula kardioa edo. Eta gero sokako entrenamenduek izan daiteke 3 motatakoak. Polea bateri tiretutea, eta polea horretan pisue sartzea. Gero beste modalidade edo beste eredu beti izan daiteke soka bata bestean kontra, baina ube antzeko bat inte, polea eta buruz-burukoen arteko zozer, eta gero entrenamenduek benetako tirada baten parekoak izango litik izenak. Eta gero hemen dekogu trofeoen sala.
sala de trofeos. Nitzako lehenengo mundiala izen zan terriblea. Akordaten naz, 2019 izen zalan Irlandan, Kastelbarren, eta hori da izen zan terrible, dozu pentsatzen hainbestelako jentea iten daunik sokatire Euskal Herritik kanpora. Herrialde asko batzen gara eta jori, sortzen duzun hartu eman hori beste herrialdeko pertsonakaz berezia da, batez begaztea zarenean, orduan sokatirako emozio hori beste pertsona batzuk asolan partekatzea hainbeste intentsitate handiarekin lau egunetan zehar, asko motibatzen du, ez bai kirolean eta gero bai hurrengo urteetan hor bertan jarraitzea. Hainbeste jente, hainbeste soka, ambiente, mundu duztitiretan eta hori izen zan oso polite izen zan hori. El equipo de las chicas de Goierri Abadiño han logrado la medalla de plata en la categoría sub-23 de 500 kilos. En la final no han podido con el equipo Dai Shirai de China Taipei. Finalara heltzea, bakarrik utzeko izen da kristolako espentzita, gainera super ondo tiretu dugu. Oso posi gauz, esketak. Suitzako mundiala 2023an, nire kategoriak lortu zuen lehenengo saria zilarra izan zen. Zan lehenengoa, eta gainera nik uste dut bereziena aurreko urtean, justo kategoria bardinean, hirugarren postuagatik lehiatu ginelako eta galdu genuen. 2022an lotu ginen hor brontzea irabazteko oso gitzie eta saiatu gurgendun behintzat brontza irabaztea, baina ja zilarra irabaztain jaskun, postasun handiz ez genuen espero. Orduan, hurrengo urtean txapelketa berdinean, kategoria berdinean, ez bakarrik domina lortu dugula, baizik eta hobea lortu dugula, hori izen zen, aurreko urtean lortu esan duen sari edo hori, ja lortu dugu eta gainera hobetu dugu, eta nik uste dut oso berezi izan zen hori guretzako. Eta gero mistoa, genukan esperientza pizkal gehiago, azkenan mutilekin hasten garenean, egia da gure kasuen mutilek talde bat izaten denbora gehiago daramatela, orduen egia da egonkortasun hori emoten eskuela gure taldeari eta indarra emoten duela gure talde horri eta lortu gendula hori brontze hori bebai lortzea. Eta ja basan urtean lortu gendun urrea, ja izen zen, ezagitzen azaldu, porque justo gaur honaz bideoak ikusiten eta ondekaren unkitu itenaz. Alemaniako mundialean, 2024 urtean, 23 urte azpiko emakumeetan zilarra lortu genuen berriz ere, eta 23 urte azpiko mistoetan urrea lortu genuen, hori kristolako subidoia izan zen, itzela. Eta gero nazioka, kategoria berdinetan, 23 urte azpiko emakumeetan eta 23 urte azpiko mistoetan brontzea lortu genuen. Eta esaten guen brontzea gutxiago da, baina kontinukita nazio mailan dela eta ordura arte ez genuela inoiz bez naziotan ezer lortu. Oso emozionante izen zala gutzako bai, lau dominazkin fintxan. Aurten taldeak indau kriston mundiala, nik etzetik jarraitu nuen nire nebarekin, eta izan zen kristona, azkenean urtean zehar entrenatzen emoten dituzun ordu guzti horiek fruitua emoten dutelako, eta izan zen kristona mutil seniorrentzat bereziki eta gero sub-23entzat lortu zutela aurrea ere. Lehenengo mundial honek azkenean, trajektoria apur beteaz, badara mauz taldea da nahiko osatuta, bloketsue gauzein de, mutilen taldean ikusten ebana, purka-purka ikusten dut bai, neskan taldean bai, gertatzen ari dela, eta hori gure dugu jarraitzea holan. Lo más destacado de la matinal de la primera jornada ha sido la final masculina de 560 kilos, donde se han enfrentado dos clubes vascos, Goierri y Gaztedi. Tras dos tiradas rápidas, debido al cansancio de los de Goierri, la victoria ha sido para Gaztedi. Bostehun kiloko kategoria baten, hain atletiko dana ikuste bi ekipo euskaldun, berton arrotasun emoten dago. Azkenien ikusten da, hemen gitxi garezela, bai gauzak zentzudun iten dugu zela da gogotsu iten dugu zela. Gukiteko Euskadiko txapelketa, orduen Euskal Herria ordezkatzeko, Euskadiko txapelketan dauzen kategoria ezberdinak irabazi behar duz. Orduen Euskadiko txapela irabazten dauen taldeak ordezkatzen dugu pisu hori nazioartean. Orea da, ore bat da, oso pertsonak itzik esan alde die
Euskal Herria ordezkatu dira nazioarte mailan, eta privilegio bat bai. Niretzako harro egoteko moduko zeo zer da. Beste 11 kirol dekogu inguruen eta egon leiteke aukera beste 11 kirol horretako edozeinetan mundu mailako ordezkapen bat egiteko, baina gehienetan ezinezkoa Euskal Herria ordezkatzea, orduan hemen aukera hori egotea uste dut harro egoteko modukoa. Simbolikoki bai, simbolo guztiak erakutsi aldo guzela, eta Euskal Herria azkenean nazioartean bai jentak kokatzen duela eta badakiela ekizitzen dela eta non dauen. Euskal Herria sokatiran goi mailako herrialde bat da, ez? Jenteak dinoenean, zeintzu dira sokatirako herrialderik potentenak, Euskal Herria horietako bat da. Eta horrek azkenan bai motibatzen dozku mundialerako topera preparatera, eta hori itxelozko motivazioa. Eta gero bai neskekin batera lanean ibiltea kabunez da kirol guztietan ikusten. Futbolan, saskibalaian eta beti ikusten duguz mutilak alde batetik eta neskako ez alde batetik. Hemen akabun misto bat aldain eta ikusi aldo zelan sustatzen den emakumeak bai kirolean parte hartzea. Baitu uste dut, sokatira nahiko kirol berdintzalea dela zentzu horretan, alde batetik emoten dizulako aukera gizonezko moduan tiratzeko, bestetik emakumezko moduan eta baita ere modu mixtoan, ezta? Kirol gitzik eskaintzen dutela aukera hori. Eta polita da, bakoitzak bere pisuak dituelako eta bakoitza lehiatzen dalako bere pisuetan, baina mixtoa esperientzia oso polita da, oso aberasgarria da. 8 tiradoretatik 4 emakumeak direlako eta 4 gizonezkoak eta uste dut esperientzia bakarra dela hori probatzea. Ikusi dute gogorra izen behar dela bertan egoteko, baina urrun dauela astokillo izekeratik. Ni pentsatu dut, kabun jendeak pentsaten dauela sokatira dela bakarrik sokan imitea eta inderra itea hori forza bruta, baina kabun sokatira da askoz gehiago eta da teknika, kabun sakrifizio asko bai, eta gero bai hori sobretodo teknika asko. Niretzat gehien sakrifikatzen dena da pisue bajatzi. Pisu txikerretarako bajatu behar dugu kilo asko eta azkenen hori da sufrimentu handiena. Adibidez, handienok bajaten dugu 10 kilo, bajaten dugu erraz, azten garenetik, pisaketa egunera arte, eta nola bajatzen dugu, azkenean korrika egiten eta gero bai jaten duguna txikitzen. Bestela, no hay manera. Goierri da auzotxu eta, erandioko auzotxikitxu eta gutzako da, Euskal Herritzako horti jote taldeak eta ikurruina erotea, ikutzateko esan da. Kabun sokataldeak Goierriri asko emondotxoz, asko ikusi da mundu osoan zehar, eta Goierri eta Erandion izena bai asko ikusi da mundu osoan zehar, eta Euskadin bai akabun herri ezberdinetako jaietan danatan ikusten duzu. Goierri, akabun Gaztedi, Abadiño, eta akabun izen horrek bai burun lotzen datxuz. Pozikena zegoengo Goierri egin duen traiektoriaz. 48 urteko da, eta hemen jente asko pasada, meti egin gauzenak, jente asko pasada. Eta daran lana da izen intez bere, orain gauzena, arten ibildizenak bere bai. Urte asko gotan, jente asko bilda, Goierriko jente gehiena sokatiran ibilda. Eurra segidu behar da, dinonik. Eta lotzen besterik, Azkenien Goierri indartsu dau, ekipoa nahiko oso motibatuta dau, baina beti behar da jente barria azkenian behitze probatzea eta gero gustatzen ondakonari lotzea. Oso talde polite sortzen da, lagunek egiten dozuz eta kirol berezi beta. Ez da jente asko kirol hau egiten, berezi da eta horreko bai bere sarma deko. Danatariko modalidadeak eskaintzen jakuz eta ikustea badeko gula bat bertan berezia dana eta beste edonon egiteko aukerarik eukiko ez duguna, baina gure herrien edo gure herritik oso gitxire bai, uste dut probetako modukoa izan beharko litzatekela, eta gero talde batean egoteak erakusten dozkulako bizitzeko beharrezko diren hainbek euse. Eta gero onartzen dut, ez dakitela segaitik, baina engantza egiten deuela. Hori egia da. Gero hori, sufritzen dugu asko, baina zoazenan txapelketara eta tiratzen duzunan gero hori disfrutatzen duzuna ez dakit nola saldu, da gauza bat ezin dara saldu.
Egiten duzune arte ez dakizu zelakoa dan. Apa Goierri. Vale.